Ai, ze ondo egoten da oporretan, Ya lo creo. Bakea, lasaitasuna. Estresik ez, telefonoak itzalita. Hori? Nirea da. Ez nuen itzalitara? Nor da? Josema, Ez hartu! baina nola ez diot hartuko ba? Oporretan gaude? Uste dut bukatu zaizkidu. Bai esan. Ba, ondo, hemen lasai asko nagusi. Bukatu di, eta guain? Berriro martxan jarri bartzate. Oine Gasteizea jutea tokatzen zaizue. Baina Gasteizea joan aurretik, pasa bartzate Europako, edo hobeto esan da, munduko patata tortillarik onena ikenan tabernatik. egin non dagon laspen. Jatetxetik. Horra jun, tortilla eskatu, probatu, ea zer iruditzen zaizuen, eta gero Gasteizea jarraitu. Han argibide gehiago Mango izkizu. Gero arte. Gasteizera? Bai, baina lehenengo eginotik pasa behar da. Gasteizerako bidean dago. Bueno, ba, zu edo ni. Ni joango naiz. Zu geratu hemen hau guztia biltzen. Gasteizen ikusiko dugu elkar. Baina... Kaixo, Kaixo, egunon. egunon. Beira, Santiren bila nator. Bale, Santi tortilla egiten sukalden da, Tortilla, Europako tortillarik onena, ez da hemen Hori egiten izaten duzu. duten ere txoferrak. Ara, bai. Sukaldera pasatzeko? Bai. Hemendik? Segi, hemen dize, Vale. pasa mesedez. Bale. Txarte. Kaixo, Santi? Bai, ni neu? Bueno, ni Asier naiz, Asier, hola. Bai. Bueno, hau da, beraz, eginoko bentas. Benta de gino, bai. Benta de gino, eta hemen Ventas. egiten duzue, ustez, Europako patata tortillarik onena. Txoferrak esaten duenez, bai. Bueno, ikusten denez, tamaina handia daukanek, Egin da gero pixetzen do, 2 kilo eta erdi, bukatuta gero. Letxiz. Tortilla Bueno, oso ondo. bakoitza. Aizu, eta galdera bat, zein da sekretua? Agian Bueno, patata... bat da, patata ona bilatzea. Arabako patatea da oso ona. Nik ebaltzen dut agria, patata agria, Ja. oso ona. Eta nork hornitzen dizkizu patatak? Ni hornitzen dit, hemen herri txiki batekok, Meltxor do izena. Meltxor. Da, berak preparatzen ditu, berak egiten do dana, produzitzen do, eta dana berak egiten do. Hombre, señor Melchor. Hau da Meltxor? Bai, hau da Melchor, nere patateroa. Bueno, Meltxor, patatan erregea. Erregea, bai. Eta zein da patataren sekretua, Meltxor? La variedad es la agria, es una patata muy amarilla y tiene un sabor extraordinario. Zenbat kilo patata erabiltzen dituzu tortilla bakoitzeko? 3 kilo. Ikusten ditut arrautzak, zenbat arrautza erabiltzen dituzu? Arrautzak ebaltzitu, segun zebaltzen den, 10-15. Oteko diu, kipolea eta piper berdea potxauta. Kipula, Beraz, kipula otatzen duzu. Orduan, sekretuetako bat da kipula. Ba, bota berdio piper gorri ere, Santi, lagundu daizun. Oain, hau, barrura sartu behar da. hau egin berda. Dena ondo nahaztu. Oso ondo. Da utzi berda, kipoleek, da patatek eta piperrek hartu zen guztua. Aizu, eta galderatxo bat. Tortilla honi buelta emateko. Mentxe, errez. Errez? Ba, oso errez. Ba, desiatzen nahu hain Errez. buelta nola ematen diozu. Oaintxe preparatuko dugu. Bueno, Horrela dana. aha. Hemen patsatzen dugu, da hola olioak endu behar zaio, dana. Bale.
Santi, ikusi aldezun, ere mugimenduakin bera, Bai, zeo lehenago, nola bai. geratu diren. Ertaine pini berdo txikiagoa, Oain txikiagoa. bai, hori ondi. Nik uste nuen horret bertan ere, eta gero buelta emateko... Hori oso zaila da, hori pregitzeko bagarrik. Prigitzekoak, Meltxor engainatu ineut. Osea, me han engañado, Meltxor. Nik uste nuen hemen Nafarrak izanik eta tortilla, olako tortilla bat izango genukela eta honi buelta emateko. Jo. Ara. Horri ja, forma hartzen nahi da, bai. Meltxor? Menuda pinta tiene. Esaten nahi nintzen, oain datorrela momenturik importantena. Ahora viene el momento más importante. Ahora está la mano del artista. Ahí. Mira, mírala. Bueno. Perfecto. Buah. Bueno, bukatu du, Meltxor. Horrela, me está abriendo el apetito. Buah. Eharra. Ebakitzen dut, zatitan, 15 zati etatzen ditut hemendik. 15 tortilla hauek. Beraz, Hori ba. Europako tortillarik Ogie. onena probatzeko ras. Parisen kamenekin irtetzen duenen, onutzaka, esaten due, kalkulatzen due, biden zenbait denbora behar duen, da ze ordutako aliako dien onutza. Esaten duen, ni aliatzen nahi zuen orduako, natorre oso ondo tortilla jateko. Aizu, primerako. Da beste kamenero gidari asko, deitzen ditet, eta esaten dute, gorde, lau pintxo tortilla, 12etako. O behatzit, 10etako. Eta diguten entzeneako, asko deitzen dute. Oso, ona. Hala ba, venga. Sierra Zaldo bitartean, irian barrena buelta bat ematea legoke gaizki. Vitoria Gasteiz, hemen tabernak egon behar dute aukeratzeko. Kontxo badakit. Hemen txe. Agina galde jauna, zen moduz? Zu, Gasteizen nago, hemengo taberna giroa ezagutzeko, eta aholkua emango didan norbait beharko nuke, ez dakit... Hoixe, bai, ara, San Bizenteko aldapan nago hasieran. Bai, etorri lasai. Venga, guain arte. Banekienik, honek, etziala kale egingoa. Gorka Aguinalde! Andoni jauna, ongi etorria Gasteizera, la ostra. Eskerrik asko! Zer maoz? Ondo eta zu? Azintzea. Bai, azien. Ez, ni txaparroa banaiz. Zer maoz? Ondo, aizu, ze zonalde gomendatzen diazu? Hau da Gasteiztar kutxile, peto izan da? Ze pote bat hartzeko eta pintxot, asierrek izan da torri. Asierrek oaindik horti dabil, beste gauza batzuk alduta, Josemak bidaltzen gaitu aldik honea. Abeitu, hau da Aldezarrea, Gasteizeko Aldezarrea, hau da kutxilleria kalea. Bai. Hemen, kriston poteak hartu ditu. Bai. Baina jungo beha, eta hona berezi batera. Bai. Parralera. Parralera. Bai, Hemendik aurrera, Euskaldunak da jatorrak, bai. Zuek ere kuadrian ibiltzen zareten, bueno, ez dakit zu pintxo pote zalea zaren, edo potea bakarrik hartzen dituzun zeizuk, ez daukazu pintxo asko jateko itxuratik, Fin zaude, Hartzen ditut. Bai. Baina, hemen Gasteizen ere, auzo guztietan egiten dute pintxo pote. Batzuk, ostegunetan, beste batzuk ostiraletan, asteazkenetan, osea... Ia aste guztian zehar. Baina hemen asko egiten da pintxo pote da, hori nola merkea de. Zuek etxeat eta taberna finko batzuetan ibiltzen, ez? Onda, euskaldunak ea, gu juten gea, hombre, juten gea, Josemari ikustera, Xabi ikustera, Aintzari ikustera... Eta azken boladan, haizu bain lana dela eta Andaluzian asko zabiltza, zen muzandik? Bai, Sevillan, oso ondo. Gustora goten gea. Bai, bueno, han ez dute pintxopoterik, baina ez dute beharrik ere, han dago, tape hori edo tapa jartzearena eta... Tapita eta postureo. Zerrekin gelditzen zara, pintxopotearekin, ala hango tapeo horrekin. Ni pintxopotearekin. Pintxopotearekin, eta ez dezu esaten ETV-en gaudelako, Ez. Hau, ETV alda. Kontura horrez. Bueno, hemen susmatu dut. Parralea jungo geha, baina lehenengo pintxo bat hartuko dugu hemen.
Hemen. Ikusiko ezu nola, geho, konta diozu Asierrei. Bai, kontatzeko moduko izango da orduan. Bazen, bazen. Haben, pintxo galanta dauka. Bai? Champiñoiak, patea, eta... Ostras Pedrin. Ostras Pepin. Que no se pegan al paladar, no? Betxo. Hauek hartzen dira hemen, zadorran. Pixka da limoiakin, nahi gustatzen zait limoia pixka batekin. Bale, nik... Hala, zukeren, Bai, nik kaso ingo izut, gorkaz, ikusten dut zu badakizula. Ja, barrura. Ez dut uste beste pintxopote horrela, ingo ezulo. Eta bada zerbait gehiago gustatzen zaidana oraindik. Asierrek ez duela dastatuko. Ikusi dugu kutsi, da ikusi duzu zenbat... Bai, kutsi kalea, bai, pila. Baina joango gara, ara. Hemen gora, da eskerreta... Parralea. Ba, venga, guazen. Hemen moonwalker egin dezakegu, Hemen, a ver, begira. Aizu, nahiko lasaia, esto freskoa. Pintxo asko ez dago. Baina, pintxopotetik pixka bat pungea, lasaia egoteko. Eskertze izut ba. Ez que bestela bat izu, mugikurrakin da hori, da, selfie, argazki asko azteatzea izkizute ez da. Zuri. Neri, Zuri. Zuri. Filmea, atebako zuente, pa. Bueno, Gorka, zer hartu Hau behar da, da? eparrak. Bai. Eta edateko? Ni ardoa. Ardoa, bai, Zerengo eso, ura. Zalantzarik gabe esan Ura. duzu, Ez, banik zu bezala ardoa hartuko dut. Ardoa hartzekotan zer gustatzen zaizu gehiago, kriantza ala urtekoa? Nei kriantza. Kriantza. Erriosakoa. Zea, pare bat beltz? Bai, Urteko? baina kriantza... Kriantza, gozoak. Zepitze diguzu, Baltzarrano kriantza bain ondo dago. Bain dela pare urte, enzain beste. Hobeto, domino berzale. Mugitu pixka bat, Bai, haizu. Mugitu pixka bat. Ez nuke pentsatuko hainbeste zenekienik, Ona, Bai, ez, eta bere temperaturan, ez? Oso ondo dago, oso ondo dago. Ikaragarria. Ostras, egon, Ze? Nik hau etxa, Asier. Asierre? Asier! Gorantziak eman? Bai, banoa, barkatu, Gorka. Berarekin geldituan nintzen, Asierrekin, eta aztu. Etorriko zehazte edo ez? Ba, ez dakit, esan dit berela joteko aserre bizian dago. Hau, bueno... Bai, nik ingoet eta nik erangoet. Venga, ni eskere. Venga, segi. La gorantziak, Asierre! Eskerrak etzaren egin ora joan, bestela bihar arte zain egon behar. Patata tortilla goxoa zegoen, ala? Ez, berandu zatozelako diot. Ah. Bai, eta patata tortilla goxoa zegoen, bai. Gorka agina galderekin alkertu naiz, eta... Joder, Gorkarekin? Oze parea. Ta ni gabe hasi duzue poteoa, ez da? Abizatu nahi nizun, baina... Ja, aztu, ez da, aztu. Hoize. Baina bakarre hartu dugu, Seguru? Bueno, ostrak ziren, hori ere egia da. Baina, bueno, aizu, Gasteizko misioa zer, ze ona etortzeko bai, baina ez digo esan nora jomer dugun. Ba, ez dakit. Joder. Bueno, suposatzen dira Gasteizen egongo zeatela. Baina, nola daki non gauden? Honek mikrofona jarri dizkigu edo zer? Ba, misio oso zehatza jarri barri zuet oain gontan. Fijo zaitezte ondo, zuen eskubialdean ikusiko dezue zakarrontzi badagola. Ba horren atzean, 2 liburuska aurkituko dituzue. Ze, aurkitu dituzue? Bai, nagusi, bai. Bueno, ba horra saltzen dienak, Gasteizeko pintxoen aste nagusiko partaidek die. Deitu didate epaimaikide izateko konkurso honetan, eta pentsaudet, ideia polita izango zela zuen gastronomisena, probatzeko, tabernetatik pasatzea, aukera daukezue, pintxoa probatzeko, eta zuen eritzea emateko. Beraz, informe tekniko eta zehatz bat nahi dut, pintxo guztitakoa. Eta gero, ikusiko gea sari banaketa ematen da den Menditzorrotzako ostalaritza eskolan. Gure gurmet zena zalantzan jartzea ere. Eta pintxo guzti hauek probatu behar ditugu, oipa hotxa gaurkoa, ez?
Andoni, zuri jateko atartean badago, ez zaizu inportaz eskatzen dizuen, eh? Bueno, Pero arte. aio. Ui, barkatu, Ara, zure aurpegia ezaguna egiten zait. Eneko Llanos? Bai, naiz. Ze kasualidadea. Begira, Harria taberna bilatzen ari naiz, eta uste dut hemendik dagoela nunbait, baina zupaldak Bai, izunen dagoen. justo horrean daukagu. Lagunduko izuna, da zu? Bale, baina, gainean ezin naiz jarri, ezta? Bueno, ni oinez, jungo naiz. Aizu, Eneko, eta noiz eta nolatan hasi zinen triatloian? Hasi, 83an egin nuen nire lehenengo triatloia, eta, bueno, nire anaia Hektorrek hasi zuen triatloi mundu honetan, Bai. bueno, bere ibilbidean baino pizka lehenago, eta, bueno, arrazoia beragatik, ez? Bera ikustera joaten nintzen frogetara, eta, bueno, olako batean animatu nintzen, eta nire lehenengo triatloia egin nuen. Eta, emaztearekin, biok elkarrekin entrenatzen duzue? Bueno, elkarrekin gutxitan, ze azkenean gure entrenamendu ezberdina dauzkagu eta ordutegiak ere, bueno, ume bat daukagu eta... Ja. Aizu, eta gauza bat, pintxopotean ibiltzen zara? Egia zen da gutxi. Ez daukat horretarako normalean ez denborarik eta ez indarrik askotan. Eta gainera, bueno, ni barazki jalea naiz, orain dela denbora pilo bat hasi nintzela hori, vegetarian izaten, barazki jalea izaten. Eta pintxoak hola bilatzeko... Oso gutxitan aurkitzen dira nire gustoko aukerak. Bueno, Harrian zuretzako pintxori dauden? Ondo. Non dago? Hor, justo horrean dago, eta, bueno, nik uste ja azkengo txapa hau, erritmoa pizkat gehiago igo beharko dugula, ez? Bai? Venga, guazen. Ja, baina, Eneko. Zer hasi, eh? Erki. Bueno, Justo zamar ikusi zaitut, eh? Bueno. Zain bestelako izan? Gutxienez, korrika egin dugu 30 metrotan, Gutxienez. Bueno, kaixo. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, begira, Eneko Llanosek honea ekarri nau. Erki, Izan ere, Arabako pintxoen 3. aste nagusian parte hartzaileen atzetik nabil. Eta esan dit, Harria tabernak parte hartzen duela. Bai, gugara bat. Eta, haizu, begira, Enekok esan dit, bera barazki jalea dela, eta balda euskazue barazki jalentzako pintxoak. Badituz, gainera, Oso leku aproposa etorri gara. Eta ze pintxo dira? Ikusi ditzakegu nola egiten dituzun sukaldean? Sukaldean? Zelan egiten, nola egiten dugu? Bai, denok ikusteko, animatzen zara horrekin ikusten? Bueno, Jose Miguel, zure sukaldean gaude, eta lehenengo pintxoa egingo dugu. Zein da pintxoa? Bai, hauze da deritzana torrija de esparrago. Espeltako ogiakin eginda dago gero torrija bat. Bueno, az gaitezen. Beraz, torrija bat hartzen duzu. Lagunduko diazu? Venga, zeidazu zer egin behar da. Oain ezten gara, honen gainean botatzen dugu urdia espiku. Eta? Aipinten dugu, horrela. Tiki-tiki. Honen gainean doa, hause krema hau. Ze krema da hori? Hau, zainzurizko krema bat. Honen gainean doa, hause, beste krema bat, hilarrakin egindako krema bat. Aha. Eta? Ja, azkenean dekoratzeko pixkat, bat, eta beste bat. Eta beste bat. Beraz, hemen dugu lehenengo pintxoa. Erki. Bueno, eta orain bigarren pintxoa. Da pintxo oso errefreskante bat. Ara. Azten gara pepenilloa ipinten, gero daukagu ondarruzko antxoak. Hartzen duen tamainagatik hau sandwich. Elegante da, ia. Sandwichko antza dauko, baina ez da sandwicha al uso. Egarria ere emango du honek, hainbeste antxoa jarrita, esan nahi dut. Claro. Hori da nire ofizioa. Ai, Dios. Ni provokatu egin behar dut. Olako vinagreta bat, eginda tipula oso fin-fina pikatuta, da berrezinekin. Ikusita bakarria egarria sartu zait, Erdera esaten den bezala, misión cumplida. Erriosako
hipergorriak, Hemen ja gutxi, ezta. Horrek ez du egarri handirik ematen da... baina puntutxo bat bete. Puntutxo bat bete. Da orain, Eta orain, doktore ipintzeko, holaxe. Bai, beraz, errefreskantea dela esan duzunean, broma bat zan, Bai, ezta? bai. Bueno, Eneko, zuretzako hemen pintxorik ez dakit aurkituko dugun. Baldago Enekorentzako pintxorik, bai? Esan duten bezala, badaukagu, hau dago inda, eta... ogi gainean, deko zagarra. Gero dauka, pinasko zuku bat. Bai, oso dentso. Da gero, gainean dauko ontoak, da gainean txerri, zatitxo bat, Bale. da brote batzuk. Eta brote batzuk. Oso ondo. Bueno, Itxura polita, eta sukartzeko modukoa, golako. Bai. Bueno, eskerrik asko. Ederki, Eskerrik asko hona ekartzegatik eta Eneko, zuri ere. Bai, berdin, zuei. Ekartzegatik eta sorte hon zure, munduko ibilbide triatloi mundu horretan. Esker. Barkatu, Gasteiztarra zara? Perretxiko taberna bilatzen ari. Ni badakin non dagoen Perretxiko taberna. Baina, ni ez naiz edozein Gasteiztarra. Ni Gorka Hortidurina naiz, Zeledoi, Gasteizko Zeledoia. Nik hasten ditut Gasteizko jaia. Zeledon? Zu? Bai, ni Zeledon, ni nago, bai. Gasteiza etorri eta Zeledon topatu. Sorte izan dezu, ordun. Kaixo, bueno, ni Andoni naiz. Ni Gorka? Aizu, gustora hartuko nuke pintxo bat Zeledon. Guazen? Bai, Hemen laguntzen bertan diazu? do, bai, laguntzen dut, bai. Zuk erabiltzen duzun aterki hori gaur, etzan gaizketorriko, Ikusten dezu, Gasteizen bakarrik ez du hori egiten, ere demoralde ona daukau, ere. Aspalditik hartu duzu hiriko jaietako irudiaren paper hori? Bueno, aurten egingo ditut 16 urte hau egiten. Así que, bueno, ja daramate urte batzuk ja Zeledoi bezala moldatzen eta egiten. Zer sentitzen da abuztuaren lauean plaza hori Zer sentitzen da? Arro nago hori egitea eta gero hori urduritasuna. Pisuan nagoelean, Vital Kutxan pisuaren nagoenean urduritasuna asko, ez? Momentu horretan tenso nabil, eta bueno, nire emazteak eta nire bisemeak Urko eta Unasek badakite nola nagoen egun horretan, ez? Ezin zait, nago oso... Bai, hori da, ezke da, eta momentu horretan, balkonan zaudenean, dena ondo joan denean eta hasiera ematen diozunean jaiak, momentu horretan zara, ez dakit, una estrella de rock bezala. Zuk esaten duzuna, behian daudenak, 50.000 persona edo, inguru, edo kriston hau. Eta pintxopotea? Pintxopotea ere, nik... Zemuzkoa da, Gasteizkoa? Hemen erdialdean oso ondo. Nik, Gasteizen nabinean, Lako aldean dago, eta ere Lako aldean, eta Zaramagan, eta Salburuan, edo Zabalganan, barre berrietan ere, egiten da pintxopote. Orduan, Gasteizen oso ondo dabil pintxopote. Gomendagarria, berez. Bai, etortzea eta daztatzea, hori egin behar da. Neri izan Andoni da? Josu, Gorka, aizu, Laister, Arabako pintxoen 3. aste nagusia da, eta aurkezteko asmoa duzu, ezta? Bai, holan. Ze pintxorekin? Bi pintxorekin. Bat, panceta, angila eta piña, eta bestea antxoko deitzen dira. Antxoko, kontxo. Izen horiekin osagaiak asmatzea ez da zailegia, baina bai gustatuko litzaidake ikustea nola egiten dituzuen. Posible da? Bai. Pasako gara barruera? Bai, sartu. Bale, hasiko gara, masa guanton deitzen dago, bale? Masa guanton. Bigarren pasua, tuetano. Ja egosita dago, eta hemen gainean jarriko dugu, bale? Antxoarekin, platerran. Antxoa hori nola dago? Gordinik dago? Desespinatua, baina naturala. Eta orain, pizka bat majaude perejil, eta pizka bat gatxa. 2 minutu eukiko dugu hor barruan, eta kolore aldatzen duenean, ja aterako dugu. Pintxoaren gainean jarriko dugu. Gran Smith deitzen da, zagarra gu, bale? Piparrak. Juliana eraran moztuta daude. Orain, ajo txuria. Gainean jarriko diogu. Alde batetik bestera ez joateko. Hola. Jak. Vale. Eta bukatzeko, landare txiki batzuk jarriko diogu. Ze artea, Gorka? Zuk uste duzu Gorka eta biok horrelako pintxo bat montatzeko kapazak izango gineak? Ez da, saia ikusi duzu, Eta izango genuke aukera probatzeko? Bai, venga. Vale. Guanton.
Moztu, sei zati txikiak eta Txiki finak. kontzeptua oso niretzat eta desberdina zuretzat desberdina daukagu daukat, sukaldariok eta nik. Nahi baduzu, ez. Bueno, hola. Pizka bat goian. Nahiko? Bai. Pasa dira 2 minutu Eta listo. eta hemen txan. Nola, zure etxaten hobetu, Hortxe, oso ondo. Ikusten mano nire emazteak, eta gaur etxean ez dute zer egiten. Ajo txuria edo baratxuri saltza. Ah, hori. Ra. Ja berdina dira, Oso ondo. Oso ondo, Antxoko, eriko. Lehenengo pintxoa. Bai. Vale. Bigarrenaren, ez da hauek utziko ditugu, gero dastatzeko edo. Lehenengo, servilleta. Vale? Bigarrena, blinia. Blinia hau gaztarakin eginda dago, bale? Angila. 4 edo 5 zati jarriko dugu panzeta. Hau, angilaren gainean jarriko dugu, bale? Piña. Eskau, emango dio. Menta hau, menta piña deitzen da. Ezberdina da. Eta jarriko diogu, 4 zati. Eta bukatzeko, berriz, belartxoak. Bueno. Ez dakit, Nik uste dut gorka daukana Josuk egindakoa dela. Ba, ez gustu. Venga, prizke. A ver. Apurtzen da, Horrela hartu. Bueno, Gorka, gu berandu iritsi gara pintxo lehiak eta horretara apuntatzeko, baina zuri, Josu, eta Paratxik hori, sorte hon. Eskerrik asko, Eta oso ona dago, osea que Primerakoak. Eskerrik asko. Iep, Ontxo, kaixo. Zer moduz, lehenengo esperientzia? Ba, oso ondo, txiki xamarra aukera, baina gustatu zait pintxoa. Gizona, zer? Josemarena da? Utzi eztabaidak eta jarraitu lanean. Baina honik, espiak ditu Gasteizen, oze, Kristo. Nik uste dut jarraika daukaula. Bueno, segi irakurtzen. Beste leku batzuk bizitatzea eskatu behar dizuet. Andoni, Santa Barbara merkatua. Asier, analizi sentsorialeko laborategia. Analizi sentsorialeko laborategia hori zer da? Ba ez dakit, baina horrela esan da beldurra ematen du. Eta laborategiaz gain, Brigiden komentura joateko ere eskatzen dizu. Brigiden komentua? Bai, Ramon Ibea omen duzu zain. Komentu batera bidali nahi nau? Hiri erdian omen dago eta baratza sekretu bat omen dute. Hau gaur adarra jona jandabile. Animo. Barkatu. Ramon Ibea? Ni naiz. Ederki, Asier naiz, kaixo. Begira, Josema Azpeitiak zure kontaktu eman dit. Zurekin hitz egiteko antza, hemen Gasteizen dagoen baratza sekretu bat ezagutzen duzulako. Bueno, Gasteizen baratza bat esatzen dut. Sekretua den edo ez dakit. Baina izkutua dagoela bai. Izkutu, ja. Eta nun dago, joan gaitezke ikusten? Baratzaren atea zure bizkarran atzian. Antxe, burnizko ate beltzoi. Bueno, eta sartu gaitezke? Bueno, a ver. Honek atearik itzen badu, aukera izango dago. Primeran, erki. Bagoaz ba. Segi ba. Bueno, ante zarra hauek, badute bere? Ja. Lana batzutan. Baina hortxe? Bueno, pasa zu aurretik. Bazen ba. Hemen ez da inor bizi, eta baratza hasi ginen gu lan egiten lur horrekin 2014an. 2014a mamu baten bat egon batxe honetan. Zarata horiek hortik etorriko dira seguraz. Bakarrik itxi. Baina ez dute oskaiten. Ja, bueno, aizu. Ramon, ta noiztik dago baratza hau hemen? Noiztik ezin dizute erantzunik eman. Zen eta baratza honek monastei horrekin erlazio zuzena du.
Orduan, monjak etorri ziren Lanutza. Noiz etorri ziren, bai, 19. mendean, zergaitik, zen eta komentu hoi zegoen orain katedral berria da ontokian. Eta nola sortu zen ideia hau, edo nola bururatu zitzaizuen, baratza hau aurre ateratzea? Beti izan dugu erronka bat, eta da, Arabako herri txikietan eta zer egin jendiari lan eskaintza emateko, formakuntza emateko, eta oso rurala da, hau da, ingurune rural bat. Ja. Eta gero produktu hauek non saltzen dituzue? Gasteizeko azokan. Pintxoetan hemen sortutako produktuak eta osagaiak izango ditugu, ezta? Batzuk bai, beste batzuk ez, eta aragizkoa baldin badia, hemen aragekin ditugu lan egiten. Ez dugu ez oliorik, ez untxierik. Zer dago hor? Gaur egun esango genuke ez dagoela zer. Baina garai baten, hau zen hemengo monjaren kanposantua. Eta hemen egon dira lurperatua urte eta urte askotan. Beraz, hauxe da kanposantua. Hau da, kanposantua. Hemen lurperatzen zituzten monja guztiak. Itzin gutxinez. Ja, ederki. Gaur egun utxik daude. Baina jakin danak Pitz! Ramon. Egunon! Grabatzen egia, lasai. Bagoaz. Ez dakit, Ramon, baina hor baten bat bazeon. Bueno, aldetu berzein den. Ez, bazen, hemendik. Gauza batzuk igual ez jakitea. Ja, bai. Joan algaitezke hemendik beste ez dakit ezagutzen duzun hemendik gertu tabernaren bat, edo adibidez, hirugarren pintxoen aste nagusian parte hartzen duen tabernetako bat ezagutzen duzu? Hemendik anaterata eta errepidea pasa ondoren, hortxe dauku pregon. Begira, kanpaiak lapurtu dituzte, Ramon! Hori kenduko zituzten segurazki. Kaixo, hasier naiz... Mitxel, kaixo. Zerko duz? Ondo. Mitxel. Aizu, esan digute eta Ramonek honea etortzeko gomendatu digu, eta esanez, zuek ere, pintxoen aste nagusian ere parte hartzen duzuela. Efectivamente. Eta ze pintxoekin parte Pues hartzen duzu? es como una fusión de cocina peruana y japonesa. Lleva un merengue seco de Lima, con una esferificación de leche de tigre, ají amarillo, que nos dará un picante, y una mandarina china, que nos dará una acidez. Luego lleva unas perlas de tapioca con soja, un germinado de cilantro, un pequeño cristal de salsa konzu y un maíz frito. Ese pincho tiene de vida solo 4 minutos por la humedad que hay en el ambiente, y si no el merengue se nos y no nos daría el crujiente, y nos da una sensación en boca de muchos sabores y muchas texturas. Yo recomiendo que lo probéis. Zure gomendioa eta favorez jartzazu berehala, ponnoslo. Os voy a preparar. Aquí está es la esferificación de leche de tigre, ají amarillo y luego mandarina china, ¿vale? Entonces los merengues ya los tenemos agujereados y los tenemos en un tupper con gel de sílice para que no nos coja humedad, ¿vale? Entonces ahora le metemos aquí justamente la esferificación y aquí tenemos lo que es el atún con las perlas de tapioca con soja, el germinado de cilantro, el maíz frito, el cristal de salsa konzu y el atún que ha estado macerando el sal y pasado por un aceite de ajo y lima. Y realmente tendría que ir así, ¿vale? El carpintero se ha pasado con las zetas, las ha hecho demasiado grandes las N y se convierte en una zeta. Entonces yo os dejo aquí y este pincho, desde que yo lo tengo montado, tiene de vida unos 3 minutos y medio. Eta limitera eramaten badugu, hau da, 10 segundu lehenago hartzen badugu, Ez, ezta? Igual galtzen dugu bazpada ere. Arotza ere, zorionak arotza, kago en la leche, ene eskatu zuten nola indezu zeta? Y ahora disfrutar. Estoy buscando las palabras. Eta ez ditut aurkitzen. Hau ikaragarria da. Tigrearen esnea tartan zegoela esan dunia. Bai, ez dut galdetuko nola lortu duen tigrearen esnea. Y aquí os saco ahora yo los otros, que va presentado con una caja, porque este va dedicado a mi sobrina, que quería que le hiciese su tío un picnic, y aquí es donde os presentamos el otro, ¿vale? Que consiste en un tomate con Bloody Mary, un perrito que es con la salchicha que nos va a recordar a las albóndigas, y la hojita,
que está hecha de obulato, polvo de almendra y almendra picada y clara de huevo, y la cereza, que está hecha de queso. Olako zenbat jango nituzke baino, osea, me comería no sé cuántos de esos. Pena bat ematen du ere zenetan. Sabore Pena! gehitzen dihoazte, baina bukatu egiten dira momentu batean. Claro. Es el postre, para terminar. Pintxoa ez, hau esperientzia bat izan da, eh? Puede ser, puede ser. Benetan, ez dakiz zorionak eman, musu bat emango dio, ez dakiz zer egin. Ramon, guazen hemendik, osea. Seguro? Ya está, es que baina guazen, baina ja Bai, etxera. bota ingo gaituz eta Etxera. Ok. Mila esker. Agur, gero arte. Hau, ez da? Eba, Peixo. Peixo? Ondo, zuzera, pintxopote edo? Bai, pintxopote, bai, kaixo. Zer, erosketak egiten? Bai, hau da, elikagaia gurea. Hau da, Arabako mendi... Mendialdeko, Hau, hau gutxi gora bera, ez da edo? Gure hotxa ezaguna egiten, zait. Ez dakit, igual, ez dakit, irratzaioan edo... Bai, irratzaio bat duzuzuk? Bai. La Ruta Slow food mugimendua. Radio Euskadiko saio de Vitoria. La Ruta Slow, eta ez kontxo. Andoni naiz, zure izena, Aitor, kaixo, Aitor, bueno, eta bide batez, Irune, kaixo. Ara, ze kasualidadea. Eta hemen erosketak egiten. Claro, pizka bat, ostegunero eta larun batero hemen, Santa Barbara sokan, dago hemen, daude gure jendia, gure produktoreak, arabakuak, eta oso importante. Además, gainera, zuk, Irune, ekologiko, ez da? Bakarrik. Bai, bakarrik ekologikoan eta agrikultura regeneratiban. Nola dijo hori, agrikultura regeneratiba? Berez urteen poderioz lurrari mineral batzuk kendu izan dizkiogu, pestizidak, herbizidak eta dena delakoak botatzen, orduan guk nahi duguna da lurrari mineral horiek berriz bueltaratzea, eta erabiltzen duguna da hormuz. Potentzia zabore oso. Bai, zaporez ikusten da. Eta La Ruta Slow edo slow food buruz hitz egiten duzuen hori, zer da zehazki slow food hori? Slow food da, bueno, poliki jaten bai, ez da slow food beste gauza da. Hemen Gasteizen eta Euskal Herrian oso importantia da, porque poner en valor gure produktoreak. Gure zerkania, ekologiko edo ez da ekologiko, baina importantia da konfiantza produktorekan. Eta hori da. Bueno, ikusten dut, pixka baratzeko produktua saltzen dituzuela, ez da, patatak nola ez? Bai, Gisa patata dugu, gero baita ere badugu orbisoko tomatea, berez hazia orbisorrikoa da, eta guk mantendu dugu urteen poderioz. Orbisoko txitxirioak baita ere, pixka bat txikiagoak dira besteak baino, baina zaporean ikusta hobeagoak direla. Arabako babarrun gorria ez, ultrakonozida dena. Letxuga badugu baita ere, eta gero kukuluak aurten pixka bat handiagoak daude besteak baino, baina baita ere zaporez oso onak. Azkenean elikagaiek on bat hartzen baldin baduzu osasun aldatzen duzu orduan. Poliki. Bueno, baduzu zerbait erosteko. Venga, nirekin, bale? Venga, Irune. Musu bat, Irune. Bueno, zure gaztak, zer modu da? Gaztea, Zabal... Bai. Dena da gazta-gaztea, eta daukagu 3 edo 4 hilabeteekin, eta hau dauka hilabete bat, eta hori dauka 15 egun. Estia ere zuena da? Bai. Eta estia baita ere. Erleak eta zuen baserrian dituzue, antxe, eta estia... Bai, hori nire senargaia eta bere aita arduratzen dira. Pizka bat probatzeko gaztea edo... Esker? Oso. Hau ere, busti beharko da zerbaitekin, ez? Zerbaitea dango dugu edo... Ardoak adibidez, oraintze... Venga, Erki. Venga, gozen ba. Venga, Lorena. Agur, Musu bat. Bueno, Eloy
García. Azoka plazan. Zer moduz ondo, Eloi? Ondo. Contentos, Eloi, aquí en esta plaza, ya 2 añitos. Os están llamando además de otros lugares, ¿no? De Euskadi, del resto del estado. De la Brecha, de Zaragoza, de Málaga. Ni komentatzen, Andonirekin, Errioxa, zure bodega, Begurri Ugarte txapelduna da. Eta uste dut, el Ciego Premio Sabra Abra txapelketak, ezta? Maceración carbónica. Aldaukazu hemen? Nik ez dakit bereizten jakingo nuken, Maceración carbónica edo crianza edo ardua da. Ardua, bueno, bai, baina desberdina. Hori da maceración carbónica. Entziak, hauza kategoria. Lehenengo gazta. Bizka bat barazkia. Hemen ere jarri digute, bizka pikatzeko. Ze ondo egin dudan zu topatu. Ze tokitara ekartzen da zuen, Txakoli pintxo. Txakoli pintxo, hemen ere badago pintxo potean antzekoa. Kaixo. Zer moduz, ondo? Ondo, bai. Zortzi bodegak hau. Bai, zortzi arrotegi daukagu eta gero arrotegi baten bat badago bi txakolin mota egiten ditunak eta... Bueno, guk nahi du konbidatzen txakoli bat. Bai, txakoli bat. Zortzi... Zortzitako bat ez da bat beste baino txarragoa izango, ez diguzu esango, segurazki. Barrun, erratuko dugu. Eta hemen ikusten diren edozein pintxo hartu daiteke txakoliarekin batera. Bai, hori da. Txakoli pintxoan. Daukagu barran dauzenak gotzak, eta gero berua dago Eusko Label hamburguesa, Idia Zabal gaztakin, eta txistorra txakolia negozia. Nik ez dakit, zu zer pintxo nahi duzu. Beti izaten dudan dosearekin, hamburguesa eskatuko nuke, baina asko etxoin behar da, hamburguesari asko etxoin behar da. Momentuan atatzen dugu. Giltza pizka bat, bueno, erdia. Zureza txikixa, segur. Erdia, hamburguesa bat biontzako orduan. Hau da txakoli berezi da. Gipuzkoan, badazpada, nola botatzen beti... Bai, kolpeoakin. Hori da karbonikoen gauza. Karboniko gehiago dauka, eta orduan kolpeoakin botatzen da. Eta baina gure araban, karboniko gutxiago daukanez, ez da goitik beraz. Ez, soilik... Ardo zuria bezala, orduan ez dago behartzua pak. Interesgarria, hori ez nekien. Josea, zer moduz? Kaixo, Josean? Josean, doni. Josean da gerentea, Arabako txakolinean. Bai? Bai. Responsable. Hementxe promozio egitea da... Ja, garrantzitsuen. Helburua bai. Nahiko ezaguna egiten hasi da, ez? Arabako txakolina. Ohitura dago txakolina edateko? Bueno, pizkanaka. Pizkanaka. Horregan ere, Arabakoa ere kostatzen da. Hori da, gure helburua... Horregatik hau da importante. Helburu horrengatik ba. Venga ba, haupa Arabako txakolina. Haupa. Hori baita ere, slow food da. Araboz bertako produktuak ateratzen. Aitor, eskatu bat zera ostean. Venga, aurrera. Aurrera. Laskarai Ikernea. Campylobacter eta Arcobacter epidemiologia molekularra. Parasitologia eta immunoalergia. Metabolomix taldea. Animalia jatorriko elikagaien kalitatea eta segurtasuna. Analisien zerbitzu. Bitxor. Zer moduz? Aizu Bitxor. Galdutan. Nun gaude? Zer da guzti hau? Hau da, Euskal Herriko Unibertsitateko Lucio Laskarai ikerketa gune. Eta hemen, biltzen dira ikerketa talde garrantzitsuenak, izen arrar guzti horiek dauzkatenak. Ja. Eta beraien artean dago bat oso interesgarria. Elikagaiekin, dastaketa, analiziak egiten dituela. Ja. Ikusterin nahi? Bai, ikusteri bai, baina bizirik aterako oten naiz hemendik, esan nahi dut hainbeste. Bueno, agin aprobetsatzen dugu esperimenturen bat egiteko, bolondresa behar ditugulako, baina, nik uste baiet. Bueno. Sexuarekin ezer ikusirik dute, froma horiek, edo... Ez. Bueno. Kaixo, Monika. Kaixo. Lagun batekin ator. Kaixo, Asier. Hau da, Monika Ojeda, bertako teknikaria eta zientzialaria guztia, eramaten duena. Ja. Aizu.
hemen festak egiten dituzue. Ez, zientzia, ikusiko duzu. Bai? Bueno, zein da toki hau? Hau da, Euskal Herriko Unibertsitateko Analisi Sentsorealiko laborategia. Eta hemen egiten duguna da, elikagai askoren parametroak edo ezaugarriak ezarri, eta gero neurtu, zein onak edo txarrak diren zientifikoki. Bueno, Monika, eta zein da zure eginkizuna hemen? Mi labor como analista o como jefe de panel es organizar la evaluación sensorial. Una vez a la semana quedamos aquí, 8 expertos del panel acuden a nuestro laboratorio y evalúan una media de 10 muestras de queso. Hori da, guk egingo duguna orain, adibidez? Bai, gustatuko litzateke, hola, gazta kata bat egitea. Frogatuko dugu, Monika? Vale, oso ondo. Bueno, torri mendik. Hori beste batean. Ja. Lehen da bizi ikusten duguna da gaztaren itxura. Esaten digu, gazta zilindriko bat dela, itxura proportzionatu bat daukala ikusten. Guzti hori fitxa baten ipinita daukagu. Kolore ere ikusten dut hemen. Hoxe da. Hau, bakizu da, itzulpen txarro bat. Olor zan eta fitxa honetan kolor ipini zuten, baina hau da usaia, bai? Eta hori gaztatzeko aldatu behar dugu laginez. Olor eta kolorea jarritzuten. Oso, olorea, bai, kolorea. Itzulpen aztakitze enpresari emango zioten, baina... Hemen txaikusiko dugu nortzuk izan direnez, bai. Ematen du kartzelan daudela. Bai, ez? Janaria pasadigute olako sailotxo batetik. Bai, behar da nahiko era berezian. Lehen da bezi, ebaluatu, nire duzu hartu gazta zatitxo batzuk, bai? Venga, nire hause bera. Usaia. Eta hortarako, lehen da bizi, bizu dorzulu dauzkagunez, egiten gona zatitu berritik, eta horrela, bizu dorzuluak erabiltzen ditu, bai? Bai, desberdina da, usaina, behin buskatuta edo kanbotik egin da. Hori da. Dan askatzen du. Eta berriro, gaztaren historia. Ardi esnearekin egin dago, ardi esnearen usaia dauka, garbia, zankorra, eta dago usai berezi bat, dala behatzagiarena, erdezkoa deitzen den hori, halako gaztetan erabiltzen dela arkumen sabela lehortuta eta behatzatua. Ondoren ebalatzen duguna da ehundura. Zapaltzen dugu pixkatatzarekin, eta ikusten dugu, badaukala elastikotasun bat. Parmesano bat zapaltzen duzu eta aurra apurtu egiten da. Bai. Eta ondoren ahora eramaten dugu ehunduraz, esan behar dizut bigunegia dagoela. Bigunegia? Gazta berri bat delako, baina zaporez? Oso ondo, ez? Izugarria. Bitxor, mila esker asko ikasi dut gaztaz, eta kontutan izango ditut zentsumen sensorialaren zea guzti horiek nola barneratzen ditudan eta nola hurrengo baten gazta baten aurrean nola ateratzen ditudan. Aizu, gauza bat egin dugu. Aizu ditugun ardo kopatxo horietxek beteta dago eta Monika alde egin duela, nahi balin baduzu, hartuko dugu bat. Ze ideia ona izan duzu, Bitxor. Aizu hasier. Oraindik taberna pila bateko pintxoak gelditzen zaizkigu probatzeko, Ja. Bueno, orain zein tokatzen da? Hau bera? Izaga taberna. Venga, antza, ezta? Ollaskoa, langostinoak, ondo. Bueno, Andoni, lagun bai. Azkar tambien dato, Andoni. Andoni! Kaixo, begira, bi pintxo probatu nahi ditugu, hemen egindakoak. Legatza kanutiloa eta ollasko txibierroak. Bai. Hauek ollasko txibierroak izango dira, eta hauek dira legatza kanutiloa. Kaneatxo bat edo zurito bat eta... Eta nik beltza. Zeinekin hasiko gara.
kolore aldetik ere txibi-erroen itxura ederra dauka. Zaporea, erabat. Michelin izarra emango diogu, ez? Bai, ez? Bai. Bueno, eta horrein guazen honekin. Haizu, oso ona dago. Bai. Beste Michelin izarra bat emango diegu? Venga. Bueno. Ardua zer moduz? Ondo. Gargardoak eskatu dudala kontutan izan da. Ezu, zergatik ez da bine hor taberna honetan? Ez da pintxopote ordua izango, ez dakit. Kamarerak non daude, Andoni? Andoni, sinpa egingo dugu. Asier. Toki askotan jabila. Asier, mesede. Orain dator. Arratsaldean. Kaixo, zelan. Gu txapelketako pintxoak dastatzera gatoz. Txitxarrola eta kiskaldutako zein zuria. Bale, hauek dituzue, hau da txitxarrola, eta hau da kiskaldutako barkatu zein zuria. Edateko nahi duzue zerbait? Bai, nik Moscato Imperiale. Moscato Imperiale, ondo pentsatua. Orduan nik kaina bat. Kaina bat? Bai. Eta berak Moscato, eh? Bai, ondo. Oso morro fina da. Bai. Bueno, ez da? Bai. Bueno, Andoni. Bai. Badakizu zer datorren orain? Asier, ez. Andoni. Andoni. Eixo. Asier, gauza bat, bi piruleta, langostino piruletak eta bi udako freskagarria. Udako freskagarria. Zer letxe daukanek? Ze jogurta arraroa. Goxoa, benetan freskagarria da, Eta langostino piruleta. Bueno, Andoni. Sinpa. Andoni, ez dakit niri gehiago osatzen zaren. Ni pintxo pare bat gehiago probatuko dituzke. Hori, ez da Iker Pou eskalatzailea? Bai. Iker Pou? Arratsaldeon, zu neska izango zara, ezta? Kaixo. Neus, oso ondo, Neus. Bueno, eta nolatan hemen? Bueno, Gasteizkoa naiz, garagardo bat hartzen hemendikan. Lasai. Osake pintxopote zalea zara orduan? Bueno, bai, aldenean, bai. Gasteize gaudenean, bai. Anaia ez da animatu gaur. Anaia kanpoan dago. Justo alde egin du. Eguraldi honekin ez, justo ez Mallorcan ondartzan. Antxe bertan, txantzatzen. Oso ondo. Beti moduan buetak ematen. Zuek pintxopote gutxi, hau mantendu behar da. Aldenean, bai, forma mantendu behar da, baina, bueno, gustora. Bueno, eta urrengo erronka zein izango da? Urrengoa, Pikosetik izango da, Pikos de Europasetik, Asturiasetik, eta gero Alpetara goaz irairan. Bueno, aizue, zuria ja bukatzen nahi da, trago bat aterako dizugu aldian, eh? Bai, gure kontura, hemen eta orain txekarriko dizuegu, eh? Bale, mila esker, eskertzen da. Venga, ontxarte, Neus. Bai.
Ura, Urdangarina? Iñaki? Ez, Mikel. Ze Mikel? Urdangarin? Iñaki? Mikel. Abeslaria. Udila. Kontxo. Jode. Aixo. Hau da, taberna, ez. Zenbat famatu dauden taberna honetan, ez da? Bai, zuna hori ikerpo ikusi dugu, eta zu hemen, zenbat bezero famatu. Hemen, hau ez dago hemen famatu, hemen dana gara, espalbereko. Bai? Bai, askotan, hementxe dugu gure bigarren etxea edo lehenengoa, esan marko neuk ez, bakizu, taberna, askotan izaten da bigarren etxea dela, ez da? Norberana baina, askotan izaten da kontrakoa, lehenengoa, eta etxea norberana bigarrena. Baina, nola da hori? Taberna honetan bezeroa, baino zerbait gehiago zera orduan. Bai, hemen sartute gauz. Barruraino. Ah, bai, ose, tabernaren jabea edo jabeetako bat. Bai, ni lagun gara eta ibazkideta. Eta hemen Gasteizeko pintxopotea ezagutzen duzu? Ibiltzen zara pintxopotean? Bien hasi ibiltzen. Ez, gu kontrakoa gara. Bakit, zuek beste apologia baten zabizela eta... Bai, baina hemen ez da sekula pintxopoterik eta gu gauzen bitartean ez da ongo. Ara. Andoni, ez gara ongi etorriak Gasteizen. Ez, zuek bai. Zuek bai. Baina pintxopotea. Pintxopotea taberna honetan ez. Egarri denari, edaten emon, eta goze denari, edaten emon. Beraz, janariare ematen duzu, eh? Klasiko. Baina bananuta. Bakoitza bere alde. Goze alzarie. Goze hori komentatzen nahi ginen, baina egarri, bai. Hementxe dakagu hori jarriko zuet txekiar bat, baina normalian hemen egiten dugu bertoko gara artisagoa. Ona... Bueno, pizkakillo praktikatu beharko dugu, Mikel? Badijoa, Mikel... Gero hori da. Bueno, bai, kalera guaz. Bai? Zurrumurro dabil. Bai. Ezabiltzila oso katoliko ordaintzen gaurko egunia mintzet. Eta hemen tratu honekoa gara, etxekoitasuna, zera humanismoa eta apoiatzen dugu eta behar dauenari lagundu, baina zuek olako beharren, esauzi eta eskertuko zugu ordaintzea. Andoni. Itxi, lasai eta... Andoni da kajeroa. Ados, Andoni, geratu zaitxela zen. Geratu zaitxela zen. Bai, Mikel. Lagunduko zut. Ara? Mostazu. Eta bitu lasai. Bai, normalen ez du olako egite, baina, bueno, gaur... Asier. Ze, pintxopotean nola esetz? Etxo. Arek, da, euskera zake. Baina ez du hitz egin nahi, Arek. Segetik. Zure laguna da? O koñatua? Jose! Nire anaia da. Anaia? Nire anaia. Oso ondo, Jose. Bueno, Jose, nongoa zara, Jose. Bizkaitarra. Baina nungoa. Igorre. Jurre, bai. Igorrekoa. Aizu, eta pintxopotean ari zarete? Ez. Ja urteape ja badoa. Resakata ez da berdin aguantatzen. Resakarik ez dago. Egunean ez. Sekula ez duzu resakarik izaten. Hauek dira X-Men, dira hauek. X-Men. Zenekatuta gauden barkatuko. Venga! Bueno, ze eskatuko dugu orduan. Nik hamburguesa bat eskatu. Eskatu duzu. Eskatu duzu ja? Askotan eskatzen dituzue hamburguesa zuek hemen. Eta ze eskatu duzu? Sola eskatu duzu. Sola eskatu. Ze pena, sola eskatu du. Eta edateko ze eskatu duzu? Ura. Eta hori zergatik, lan egin behar duzue gaur gauean. Hemengo urak zerbait daukaz, ebida ze barre atake eman dian. Baina ze manitoko bazara. Ez, baina elkarrizketa guk zuri da, ez alderantziz. Zer dute, lotxa? Bai. Zergatik zareten lotxatiak Euskaldun emakumeak? Euskaldun emakumeak edo Gasteizko emakumeak? Gasteizko emakumeak oraindik lotxatiagoak dira? Ederki. Baiet. Bai, Ekin hasiko gara oraintxe bertan. Venga. Beraz, Gasteizkoak Euskal Herrikoekin alderatuta askoz lotxatiagoa dira. Bai. Horretarako egin behar dugu... Begira, jarri horrela.
Gasteizko neskak galetu behar ditu. Hombre, oain pasada bat... Bai, lotxatia etzaz. Buruti jota bai. Lokura. Bizkaitarra zan. Zuk zeratzen duzu, Coca-Cola? Bai, Coca-Cola. Aurreatu egintza dela uste eta zier. Coca-Cola eta... Eta limoia. Izotza. Kaixo, Gabon, Hola. Ui, kaixo, begira, eske hemen nahi gara. Baina... Corta, pero es igual de guapo. Ja, bueno, madre, bueno. Andoni, ondo entzun duzu, esan du, que guapo. Baina ez behin. Nik ondo entzun dut. Nik ondo entzun dut, berak gaizki ikusi. Bueno, nik kaina bat hartuko dut. Eta nik Moscato Imperial. Eskatu zerbait normala. Jode, orduan friantza bat, mesedez. Ez dakit honek gogo handiak dituen gu zerbitatzeko, baina... A ver, bai, venga, ba. Hemen da kurpa, esalino. Jesus Maria eta azkenean eman ingo diazu, baina, ze. Keba. Jode, Ez du pintxoak? Bueno, zerrenak dira. Hau da, beketala, espinakana, popeiena, eta bekua da okelana. Vale, Asier. Asier, a ver, kota. Venga, vale, niko okelana, berak esan du. Venga, beketala. Nia, ikusen izena jaten dauen, eta Asierre gutxi. Tokaio, ikusi ezin da, tokaio. Ganoa. Ona da, bera, zer da. Oso ona. Taper baten jarriko dira zuera mateko gaur. Ze zerbitzu ona. Oso ondo. Aizu, hemen zin... Venga, bai. Ordubik. Aizu... Kaina, beste kaina bat. Bien, Andoni, bien. Gauza bat esango izut. Ez gara bizirik aterako taberna honetatik. Bai, txintxin, bai. Aizu, erakutsiko aldiazu, ekarriko aldiazuan han bukaeran duzun ardo botila ura ikusteko. Andoni, hemen sinpa bat egingo dugu? Asier ez, hemen ez, Asier ez. Hori! Hori, bai, ekarri. Asier mesedez, Asier ez bel... Bueno, platerra garbitzeko nun egiten da, Banekien hau gertatuko zen, Andoni, garaiz erretiratzen jakin behar da. Baina ingustora ginen Mikelen tabernan? Kafetxorik edo hartuko dugu, ezta? Berandu goaz, Asier, venga, sei, venga, va. Bai, hauek finalistak dira eta horiek epai maiko dira. Eta sei horien artean, erabaki beharko dute zein da lehenengoa bigarrenean. Andoni! Joder! Oi! Ahaztu egin zaigu. Ahaztu zer? Josemak eskatutako balorazio teknikoak ez ditugu egin. Dagoeneko ahaztuta egongo da. Bai, gainera hemen beste pintxekin... Vale. Hemen txartuko eta egin ditugu notratxo batzuk edo. Bai. Mitxel, begira gaur Andonirekin etorri naiz, zure nigiria probatzera, eta, bueno, printzipioz,
zorionak bintzat finalera iristegatik. Sí, para nosotros es todo un orgullo, por lo menos estar entre los 6 de todo Vitoria, pues ya somos ganadores. Además llevamos ya una trayectoria siempre llegando a las finales. Conseguimos una vez el premio popular y bueno, a ver si este año tenemos un poco de suerte y que hemos dado todo. Suerte, Mitxel, a ver, finalean suerte daukazuen eta irabazten duzu. Mila esker. Hurrengo arte, Ok. Animo. En la tercera semana, primer premio, Pintxo de Oro, lehenengo sari aurrezkoa, pintxa, Cafetería El Pregón. Pintxo, Miki. Zorionak, lortu duzu, ondo erakutsi. Bueno, eta ez hori bakarrik, También te diré que zuretzako ere, gure programatik ere, hau, tienes esto para poner zure tabernan jartzeko. Mila esker. Hau gure sari pribatua da, es nuestro premio particular. Bueno, zorionak, disfruta y nos vemos el año que viene con otra txapela. Lau lerro, zerbilleta batean. Osea, hau da egin dezakezuen gauzarik, txukunena gauzarik, hau da informea. Gastronomia, zerbilleta, eta gainera gu adituak ere ez gara. Gainera, pintxo guzti horiekin zaporek nahastu egiten dira, eta... Ez da argi dago, gastronomok izateko, zetzatela jaio, argi, baina ezin argiago. Ez que gauza sofistikatu hauek, urrun txamar gelditzen zaizkigu. Bueno, berari nire baino urrutiago geratzen zaizkigu. Gure pintxopotea da, kaleko giroa. Hori ikusten da, oso ondo juten zaizue, pintxokotekin. Bueno, segi pintxo gartzen. Datorren asterako behar dizuet, hori bai. Ze jarraitu behar dizue, zuen misioekin. Prest bali mazaudet, Bai. Eduko dizue, nire berri.